Anitz jendez miraz nago, neure buruiaz lehenik, nola gauden munduhunekin hain bortizki josirik, hanbat jende dakuskula, unek henganaturik, oranokoak igorritu oro buluzkorririk, eta ez dute gerokoek jantik eskapatzerik. Persona oro hildenian irurzati egiten, gorputzori usteltzera lur otzian egoizten, unharsuna ahaideaek bertan dute partitzen, harima gaixoa dabilela norata aldagien, hain biaje bortitzian konpainia faltatzen. Horituki igandian behar dugu pensatu, zenbatetan egin dugun aste hartan bekatu, horiteta jeinkoari barkamendu eskatu, atorra nola harima ere aste oroz garbitu. Bi puntutan diagozu gure gauza guzia, ongi egin badazagu, segur parabizuia, bekatutan hil dadina, bertan kondenatuia, berze biderik ezin date, hobenari begira. Ehon ere ez takuzat, hain laixo den arzainik, otsoa kentzen ez duienik bere ardietarik. Gure harimaz kargu dugu, jeinkoak emanik, nola gobernatzen dugun, bat bederak sobegi. Nori baitu bere odolaz, karioki erosi, ala sinets estazana, daoke enganaturik. Kontemplatu behar dugu pasionez aindua, eta sendi bihotzian haren pena handia, nola zagoen kurutzian oro zauriz betia, uinezkuak izaturik eta buluzkorria, ohoineki urkaturik nola gaizkilia, eta arantzez koroaturik mundu ororen jabia, haren gorpuz prezioso eta delikatuia, gaizki eskarniaturik eta satikatuia.